ikastetxetik datuz bilgo. Zer dira, be? Arratzaldeon, guztioi, eta eskerrik asko aukera hau emateagatik. Bueno, gure ikastetxea urte batzu dauzka, eta hezkuntza proiektua nahiko finkatuta daukago. Eta gutxiagora, irudi honek erakutzen dugu, ba, orain dela gutxi arte, nolako izan da gure, bueno, gure hezkuntza proiektua. Ba, genekien ze ikasle mota nahi genuen ezitu, eta ba, bueno, irudi horren bidez erakutzen nahi dezugu ba, osotasuna, pertsona garapen osotasuna, eta ba, helburua ezten da goian, ba, argi hori izango da ba, ikasleen arrakasta. Eta, ba, bueno, esaldi horrek esan duena, ba, genekien ba, gu ezitzen dugu pertsonak mundu aldatzeko. Ez, hezkuntza berez ez dugu aldatuko mundua. Baina momentu batean, gure irudia ba, eratu zen nola. Ez genekien nondik nora jo, gizartearen aldaketak, ikasleen aldaketak, ba, irudi ginen bastertzen gure buruari ze egin behar genuen hizkuntza munduko mailan. Eta ari genuen ba, aurrera egin behar genuela, eta gogoeta sakon bat hasi ginen egiten, eta gure paisaia, gure irudia pixkate hasi zen bere bidea hartzen. Horretarako ba, landu behar genituen gauzak, landu genitun, proiektu linguistikoa hasi ginen ba, jorratzen, eta pixkat, ba, bueno, ikastetzeko hizkuntzen paisaia eta panorama ba, zehaztu. Kanpoko laguntzare, zinbestekoa izan zen, magisterista eskola, eta gure berritzegunetik ba, beti jaso dugu laguntza izugarria, eta antolatu genuen hizkuntz mintegia. Hori izan zen oso lagungarria gure lana, eguneroko lana antolatzeko, eta gure paisaia poliki-poliki junda kolore hartzen. Ba, ikuspuntu komunikatiboa ba, oinarri bezala daukagu jarrita. Irakasleen talde lana ba, oso garrantzitsua da, ba, ba, bueno, hiru hezkuntzen hiru hezkuntzak garatzeko. Kurrikulumaren edukiaren antolakuntza, ba, lehen esan dute bezala ez errepikatzeko ba, gauza berak kurso bakoitzean. Oinarrizko irizpideak ikastetxe osoan, ulermanaren garrantzia, bikoteka irakurtzen programa hori hor dago eta ba, horri esker ba, hasi gara hori lantzen eta hausnartzen. Eta ebaluatzeko rubrikak. Ikastetzean baitugu bi rubrika orokorrak ahozkoa eta idatzizkoa ebaluatzeko. Eta bide honetan topo egin genituen adimen anitzekin eta gure paisaia gero eta kolore gehiago dauka. Eta bide honetan aurkitu genuen ingelesa erakusteko adimen anitzetan oinarritzen den metodoa. Eta hori da guk apostu dizu eguna. Baina dena batera, ba, horri esker, ba, gure irudia, ikasetzeko irudia, ba, kolorez beteta dago. Eta benetan, momentu honetan esan dezakegu, ba, Kandida Maria Josesek esan zuen bezala, ba, esitzeko behar dugu metodorik alaitzuena. Eta benetan orain ikusiko duzuek ba, saiatzen garela hori lantzen. Bueno, arratsaldeon. Ni nire naz, bigarren mailako tutorea eskolan eta metodo hau egia esan da barria da guretzat. Hanko metodoa deitzen da eta hanko metodoa heldu zen orain dela urte bat eskolara, haien esan eta esan zuen, ba zelan metodo barri bat egoan ingelesa lantzeko. Niretzako berria guztiz eta guretzako bai. Imaginatu gauza barriak ez hasieran, beldurra, aldaketa. Eta esan genuen, bueno, begituko dugu zer dan. Hasi ginen probatzen eta, bueno, ekarri izan dugu bideoa. Nik ezin dut zu eta saldu benetan
klase batean nik sentitzen dudana ikasleak lan egiten dudana ikusi egin behar duzuela, kozue. Hala? Orduan ikusten dut, bideoak berez dana esatu dauela, gero dudak eta badeko zuez eta korreo bidez ni prest nago laguntzeko erantzuteko behar duzun erako, baina hemen badak izo denbora mugatu daukagu, beraz? Ba, ikusiko dugu zelan ikuspegi ezberdinetatik, zeintzuk diren programa honek laguntzen dauzen ikuspegitik eta adierazgarrienak, eta niko gara zaporbet nire esperientzia kontatzen. Gogorrena lehenengo hilabetea izan da, gero, niretzako ingelesa portuak dira, bueno, disfrutatzea baina gehiago. Bai, alazera batetik ikuspuntu komunikatiboa, umeak, bueno, hemen agar ikusten da, ez dabit, bueno, bideoak, ez dabit. Bueno, tranqui, ni kontu kutzu. Zaiatuko nartin. Gazinitu, ikuspegi komunikatiboan gehien bat, umeak irren artean egiten da bez elkarrizketak. Elkarrizketak, etosei niretako elkarrizketak. Hello, how are you? Edo zer. Benetan, ikusten duzu ez berbait, ez dago emoten, bidezan da, bigarren maiak umeak. Bai? Hori adimen linguistikoan gehien bat oinarritzen dalako. Gero ikuspegi ludikoari buruz jolasa da euskarri nagusia. Liburuak banatzen dira ikasturte hasten denean, bueno, ni mozorratu egin nintzen, maitagarri, zola, ez dakit horretak gara ikusten, ez? Bueno, ba, maitagarri zen mozorratu nintzen, eta umeentzako ingeleseko liburua jasotzea opari bat da. Orduen, ume bakoitzak bere liburua hartzen dau jolas modura, eta hasten da, pues hori, hasten dira la metoda lantzen opari moduan. Musu bana boteriak, horreia hasieratik engantzeta dekosuz. Gero, dana da jolaz. Edo zer, ez dakit, preposizioz, gauzela lantzen. Ba, dana egiten da jolazaren bidez. Bai? Osa, besti baten bidez, euren arteko elkarrizketa txikiak lantzen dira, edo pasillora urtetzen dira, esparru ezberdinak de ez bakarrik gelan, bizik eta mugitzen dira eskolatik. Ikasle protagonista. Ni gela esartzen az, baina batzutan egoten dago ez nahuena. Zer, egunera daukagu mini teacher bat. Bai, eta bera da, eramaten dago lango go, esatu dut egun, medai antzeko bat, eta bera da mini teacher bat, eta bera gebat dago gelako rutina. Gume guztiak badakia sekuentzia eta daukia zer dan tokatzen dena. Umeaz, urtetzen da gelatik eta esartzen da. Hello, good morning, how are you today? Erdoan kontatzen dago dana bera, bai? Segura legiten dago eta niretzako bai, espazterreko amerikita izan dugu zuzuna. Ainoa esan dagoenarekin bat, nia dos nago. Rutinak bihurtzen dago azkenean, umeak gai izatea hizkuntza bat produzitzera. Eta gainera ingelesaren kasuan, batzuta kostatzen jake, ez? Beldur hori kentzeko nire ustez da aukera fatalega. Nia behorrekin nago nago. Bueno, sekuentzia errepikakorra, altzartzen dira, jesartzen dira, barriro, denbora guztian dagoz, sekuentzia barriña jarraitzen. Ez que oso, oza, pena mutez nozte, azkenan oso visualak izan direnako bideoak eta nire hitzak sobran dauzenak, baina, oza, pasatu da dutxu goz bideoak, ikusik gure bat duzue, ziur nago ikusik gure duzue esan, ez da? Bai, mesedez, baina, Jose. Azkena egin da. Very good.
azkenean refortzu positiboa metodo honetan hasieratik ikusten da. Produzitzeko ingelesez beldur horrekin dabizenean, idozein esaldi nahizta txikia izan, eurei hasieratik erreportatzen, jaki bai pegatina bat ingelesez txalen bidez edo ba, hitz positiboak erabilita, eta hori eurentzako autoestimarako da, eta azten dira egiten, ah, bueno, ba, betu, ba, igual, itz bi hasieran, gero hiru, gero lau, baina badire kapaz. Eta azkenan beldur hori kentzea eurentzako da oso garrantzitsua. Minipitzeta. Erabiltzen dugun palo berdinekin ikasle guztien izena, guztien parte hartzea sustatzeko. Esaldiak egiteko be, gai dira. Nik ez dena, bigarren maian ingelesez, baina izango dire gai, badira gai. Osa, kontuz zuentzako gatza bada zozer, eurentzako izango da. Orduan, ez zaitez mugatu.
Osa, umeak ez dekien muganik ikasteko. Mugatzen garen hau gara. Orduan, kontuz horrelaz. Eta azkenengo puntuarekin izango gara igual, batu joateko ez da, etengabeko hobetzuntzan gauz. Hau da, guretzako metodo barria da ez, etortzinako aurkulari bat, esaten dozu ez, ba, sartu dago degeletan, gure relak zabalik dauz, bai irakasleintzako, bai beste etapako irakasleintzat, eta sartzean dire genara, eta sartu dozu ego, ba, jabete honetan ikustu dut bai zugan eta bai igual umegan aurrera pausu dagoela, edo hemen obetu gartu zuela ez dakizeinak mota. Orduan, etengabeko hobetzuntza horretan jarraitzen dugu. Horrek usten da gure aurkularia da nuen baleza, bestik akasle batekin. Jarraitzen dugula, ez bakarrik ingelesean lantzen dugun metodologia hau ingelesean aplikaten, baizik eta hizkuntza ezberdinetara, funtzionatzen dagoena hizkuntza baten, bestetara txertatzen da bai. Eta gure erronka dela ikasten jarraitzea, eta ba, ondo da bilizan gauzak, gauza positiboak beste arlo batzutara aplikatzea. Eta horretan, badeko gure lan hau nire. Eskerrik asko.